Andoni izan dako tizena, bermiotik nator, ingeniari informatiko eta zientzatako ikasgaiak emoten dutez. Zientzatako irakaslien ari DBH-en, eta LH-en inoiz beto gaten da zehuz ere mutie. Eta abatar bat sortun dut, esan duten moduen, ze gamifikazioaren mekaniketako bat da. Eta beste inbeste sartun dutez presentazioen, ba, esaterako humorie. Baina, pentsatu ja, berandu natorrela ze gainotzeko guztize ja txistiek eta hain jau ez, eta neurie geratuko da pizkat teiun. Eta, iritsi ze gure bazuien, edo neri komentazio zer, ba, Twitterreti bota, guzuiena, edo zuzenien kontatatu neugaz. Bueno, galderie, nik ekartzen duten galderie da, zenbat metodologia, teknologia, berrikuntza, praktika hon, eta bar erabiltzen duen gelaren barruen. Ze nik dakoten zentzazinue da, gel askotan laborategi bat dala, eta aurrera guzela be guk kriston fedea dakulako. Ta zertarako hori dana. Ta hauek da etorten daztez burure. Kurrikulumoko eduki guztizek emoteko, nik maten kriston arazu dakotez, liburuko gai guztizek emoteko. Azken joera teknologikoak erabiltzeko, emaitzako betzeko, berrikuntzak bideratzeko, gurasoen asebetetasuna bermatzeko, edo lan merkatuaren eskakizunen barruen egoteko. Ta argi da bakoitza dakola beran garrantzize, hauetanak, baina ikasle batzuk neuri eskapaten daztez askotan. Edo ez dizelako ailegaten, edo familia arazuek, edo pizkate satelite dizelako, eta bar, eta bar. Ordu, nola lortu bakoitza bere gailurra topatie. Ze, nik ikasle mota pilu izatuten dutez, gaitasunen arabera, antolamenduaren arabera, jarreraren arabera, edo sormenaren arabera. Eta arrakasta hori bideratzeko, nik gutxienez konturatu nahi, egin bidule ikaslie bere buruaren arduradun eta protagonista. Eta aurreri deitutxat, bueno, deitutxat, hortik egongo da interneten be, ikasketa esperientzaren hobekuntza. Bakoitza beran gaitasunen barruen norarte ailegaldan. Eta, hau ikono bat zan, baina pixela eta urteten da, oinarritzen da hiru zutabetan. Ageriko pentsamentua, ditzen da visible thinking, ez visual thinking, zer hori beste gauza bat da, neurozientzian eta gamifikazioan. Zegatik hauek hirurek, ze urtitan egona hauek ikertzen, dazkinen konturatuten zara gauza pilu dako jezela aman komunien. Ikasten du jolasen bitartez, gamifikazioen, azkenien zerebro edaku gure hardwarea pentsateko, eta kuadra itzen diez gauza pilue. Orduan, esparro batzutakoz, esperientzaren hobekuntza honek, eta lehen da biziko eda zedea. Zertako gauz, bueno, hor jarri dote zera erregie, zezuek galdetu ume bateri ezegu dagoen izan zaharra daniko, eta zango txu jefi egu dagoela izan, beti. Eta zedea importantie da, eta lortzen du itxaropenen bitartez. Bai, ze espektatiba daku zen. Ikasgaiarekiko, pertsonalak, eskolarekiko, bai, hori, pentsatean dala landu bidana azikera batetik. Zeitzik, ze askotan nik gehien bat maten ikusten dut. Mate ez da asignatura erakargarri bat. Tazten zara mate moten, eta inok ez txukazurik itzen azkenien, edo bihartute dauz ikasten, eta bar, eta bar. Orduan, hor topa biduz lerroketa bat, eta hau da, enpresa teorize, hau enpresan irakasten da. Topa bidu modu bat lerrokatzeko mateko helburuak, adibidez, materen kasuan, eta euren helburuak. Bai? Gutxieneko sinkronizazio baten egon daitezen. Ta argi dago, ze neurozientzak esaten dozku, helburuak intrintzeko badizen, ikasliek sortu itzen badauzen beran helburuek, orduan, hobeto funtzionaten dau, ikaslie. Estrintzekoet bat izen, hau da, ikasi bizu, aproba bizu, besti baino biago izan bizara. Hoiek helburutan, estrintzekutan, hainbesteko indarra ez dau jarriko inoiz ikasliak. Gero be, arriskuak be sortuten daue helburuak topatu alizatie, ikusku gero. Eta beste gauza bat, argibideak. Asignatura bat esplikaten daniko, zertako dan asignaturie, eta zergatik. Ni pentsatot, oie, dizela bi galderarik garrantzitsuenak. Gero, etorriko die zer nola zerekin eta noiz,
baina zentsuna, erabilgarritasuna eta inspirazio topabide ikasgaiarekiko. Eta gamifikazioaren kontu bat, claro. Zuk aurreko dana ja plantein zu, ikasliek ja animeta dauz, baina azten zara emoten gai batzuk inkonexuak dizenak euren artien, adibidez, maten pasaten daz, edo ez dizenak erakargarrizek. Orduan, zein bide? Gamifikazioa dino beti sartun bidala dana kontestu baten barruen. Jarduera guztizekoan bide kontestu baten barruen. Gu kontestuek txiki gari ezeniko normalien histori zen bitartez itzen diez. Eta ipuinek eta lakuek. Baina, zahar gari ezeniko ipuinek ez dako jainbesteko injarrik, eta hobi hauet diez proiektutan oinarritu die. Bai? Ze metodo naturala diez, ipuinetan eta proiektutan argumentu linea bat sortu naldu, berregite bat dau burmuinan, eta aurkikuntza eta jakimina erabiltzen duz sustatzeko ikasleen gura hori. Eta beste puntu importante bat da, mikrolearlina eta tutorialak. Hau da, neure zentxak esaten duzku, bi zazpi elementu batera aukinaldu zala buruen, aldiberien, informazioe bakarrik agertu bidala bidanien, zerebruek hobeto ulertuten dauzela kompozizio eta hierarkiak, eta hori asko erabiltzen duz eleatzen, ez da? Gorputzaren atalak, kompozizio izango zen, eta nire zuaitz genealogikue izango zen, ba, hierarkia. Pentsamendaren modelatzea, hori eta oso argitzi bida, ez da gauzek ez dizela lehengokuen ulertuten, eta pentsamendu eta razenamendue badule aurrera eta sortzen dela, eta eraikitzen dela, eta moldatuten dela, denborigaz, eta ekintzaren bitartez ikasten dela. Eta azkenien, zedie esartzeko, ni beti dinot estetik oso importantia dela. Presentazioetan be, nik hauek ikonuek bilatu dotez, ba, pizkatera kargarri hoitzeko, da beste zera bat emoteko. Hori zedeari dagokionez. Bigarren esparrua izango lekide autonomia. Bai? Autonomia aukitzeko, lanabezen autonomia aukin bidu. Hau da, eskumenak ondo manejatzen jakin bidu, PL-ak edo ikasteko inguru pertsonalak, eta lanabez digitalak be, jakin bidu zera biltzen. Eta hori dena dakigunien, orduan ja autonomoek izan algari ez, lanabezen aldetik. Eta ez aztu mobilaren erabilera. Azken, edo bueno, padakizuien eurozietxa, demora guztizan dagoela, ikertzen, eta bar. Eta dau proiektu bat deitzen dena maietan zutik, ordu nikazlik dau gela barruen, maia zutunik dauz demora guztizan. Tantza horrek, aktiba itzen dau burmuinaren funtzio esekutiboak. Eta funtzio esekutibo horiek itzen dauena da, martxan jarri beste funtzio batzuk, pentsamendue, arrazonamendue, gogue, eta bar. Orduan, mobila modu interesante bat izan alda adibidez etxeko lanak itxeko. Gero gaitasun estrategikuek. Antolakuntza, komunikazioa, agenda, denbora, pentsate dut eleatzen danok lantzen dule agendaren erabilera, ezta? Apuntateko etxeko lanak, apuntateko noiz dizen azterketiek, eta bar. Eta alandabe, debeatxera, aiegaten diez, jakin barik askotan, nola antolatu euren biharrak. Orduan, hau, edo modu tradizionaletatik, edo zeratik, erramenta digitalatatik, landu bide be, autonomia eukin dezaten. Eta gero dakuz, jolas mekanika batzuk, gamifikazioetik, dizenak aukeraketak eta feedbackak importantinak. Eta esan importantiek, baina erabiltzen dizenak asko, irabaziak eta inventarioa. Kuskus, pizkat gainetik. Aukeraketa da, eurei emoti aukera, erabakitzeko nondik jungo dizen. Nik asko erabiltzen dut, azterketatan adibidez. Galderak blokik agartzen dut ez, maten. Orduan, jarri biharrien A, B eta C itzeko, jartzen zuz 6 galdera, eta 6 galderatatik 3 erabaki bidauiez, edo hartun bidauiez eitzeko. Aukeraketa hau, guk moldatu aldu adimenen arabera, gustu pertsonalen arabera, proiektoren arabera, edo aurretik enjauienaren arabera, inventario izango zana.
Moodlek ematen dozku hau aukera, suposatzen dut ja ikusi zuiela, ezta? Mugatu eskuragarritasuna. Eta aurregaz, implementaldi ez hainbeste aukerak eta gure kurtzutan. Ta feedbacka be oso importantea da autonomia gure badun landu. Hiru feedback mota dakuz, akzinio eta reakzinue, hau da, zeo zer hona itzen basur, bueno, hau nahiko Paulo Bentzakurre moduko, ez da? Zeo zer hona, premizu dako zu, zeo zer txarra kastigue. Informatiboa eta bizuala. Eta irurek diez, oso importantiek, behintzat gamifikazioek hartzen dauz oso importante moduen. Moodlek be, hainbeste feedback esparru jartzen dozkuz, erabiltzeko, eta nik adibidez labelak erabiltzen dut ezpilue feedbacka emoteko hauek ikonuin bitartez. Eta irabaziak importanti ez, oso importanti diz be, ze karo, normalien eleatzen ezein beste, baina debeatzen gure basun mobilize ikasliek, zeo zer emon bizut trukien beti. Jan erabezaroan sartun de gauz, eta beste modu bateko pentsamentu dako. Puntuek medaiak eta rankine da, diez, hiru modu irabaziak emoteko. Puntuna, adibidez, oso erraza da implementateko Moodle, segun zen Moodle berzinu dako zuen. Baina berzinu batetik aurrera betxatu dut irugarrena, dau plugin bat deitzen da Level Up, eta aurregaz egiten dan danaren gainien, interazioaren gainien, puntuek esleitzen diez automatikoki. Gero, puntuen arabera, emon aldiez beste gauza batzuk. Modu bat da, bermatzeko interakzioa plataformigaz. Hirugarrena, pertsonalizazioa, lehen behar komentain ja hau, bi pertsonalizazio modu ikusten dotez. Bata gaitasunen arabera, hor dakuz, adimen adizkunak, sormena, sorkuntza eta barrikuntza gaitasunak, eta beste inbeste gongo diez. Eta interesgarriena eta oso horraza dana implementateko Moodle-etik da ikasketa egokitua. Eta definizioa berez da aurreko maitzen arabera, momentuan berton, eta hori lanabez digitalen bitartez baino zindagin, moldatutako irakasketa. Hau lessons edo ikasgai jarduerak, sartun bazaren inoiz edo inbazuien ikasgai jarduera bat, dako zi aukeria alako fluzu algoritmo bat montateko. Hor du nik usten zuien ez, hasial zuie edukiak, hor dako zuie jota bat edukia tutorial bategaz, ez badauen argi gehigarriak emonaldi ez, gero itxuli tutorialera, pasaltzari ez usenien jota bira eta hor test bat egin edo lehiak eta dorronka bat, eta bar, eta bar. Eta hon montati oso erraza da, eta emoten dozku pertsonalizeteko aukera polita. Daz, irugarrena estetikie, lehen beko mentadu, azteko ikasleen estilo propioa. Orduan, normalien hor esaten dana da, einbieda lan hau, baina gero, lanaren oinarrizek inbidiez, hortik aurrera, zukuzune. Keigarrizek, estilue, formatue, dana dalakue. Eta lan abezen pertsonalizazioa, hor Moodlek itxitzen dozkune, izenak gaiak edo temak. Laugarrena, harreman esanguratsuak. Azteko taldie, baina taldie ez talde simple baten moduen. Ze taldien elkarlana sustatzen du, baina neurozientziak be esaten dau, besteengatik inspirazioa oso importanti dela. Orduan taldien, gitienez onbiko lekide pertsona bat, besteen gainetik dagoena. Edo klasera erunbiduz pertsonajiek zeo zer berezi zein jauiena inspireteko umiek, edo gaztiek. Eta anaitasunak. Anaitasuna daia taldearen transformazioa. Nun, sentimentu batzut dauzen. Maitasun sentimentuek, laguntasun sentimentuek, eta horrek itzen dagoena da taldie indartu. Eta enbasadoriek, gamifikazioen beste gauza bat, oso interesantie, diez, ikasliek dauzenak klasien, liderrak edo, eta hoiek hartun bizuz, nola esan, zeure lana erreztuteko, zeru laguntzaile moduen. Gero elkarrak zioa Moodlek, lehen komentadiez, modu asko dakoz, bai, alenda bizikoa ingurunea proposa, bai, klase barruen eta plataforma barruen, eta ni pentsatzen dut importantia dela PLN edo gure ikasteko sare pertsonala.
kalitatezko kontaktuek inbidiez, omizara kalitatezko jendekin, eta bar, eta bar. Ta, asko erabiltzen dutena, neu personalien da, ikaslea irakasle tailerren bitartez. Ze, ikasli gustatzen datzoi epilue irakaslearen errol hartutie bestiek ebalueteko. Eta funtzionaten dago, eta neko politxe da. Gero, esaztu sare sozialak. Ze, pitxu, hau da, ikerketa baten jauiena estatu batuetan, gaztiek diez amairu amazazpi tartekuek, eta euneko altu batek erabiltzen dago Facebooka gauzak itzeko. Orduan, igual interesante da, bakit bilura asko dakule, haunegaz, kombinatutie Moodle eta Facebookeko talde bat adibidez. Emozio positiboak, bai? Hau da, psikologia positiboan, kurtso bat egin hauena, eurek, proposatzen zauien, hauek, amairu emozio positibo landutie klase barruen. Beti ez da raza, segun zein adinetan zauzen, LH-en asko zarraza goe da, modu asko dauz garatuteko, azkenien, ba, esperientzize, klaseko esperientzize hobetuteko. Hemen dako zuiez, eurek emondako alako panetone bat, emozinuna. Da, politzena, edo, konklusio nagusi zena zan, emozio positiboek ikusmira kognitiboa zabaltzen dutela. Bai, hau zan, esaldi bakarrien nola laburtzen ziren, ze horiek zei aztiek, kurtsunak. Orduan, esaten zauien, hori argazki horreri ikusten batzagun, emozio negatibo dakon ume batek, ikusiko zalba bakarrik lore bat hor, edo loriek. Baina, positibo dun batek, topako zauen, bihotz bat dauela hor marrastute lorikaz. Egin aproba diek klasien, haber, ze pasatzen dan. Ta, estres positiboa eta arrisko kontrolatua. Hau unibertsitateko irakasle batek esaten duzkun, beti. Estresa txarra da, baina oinarrizko estres positibo bat ekin bide, sostantzien lokartzen zara. Ta hor, estres hori sortzeko, argi dau denbora, estreketak izarte presioa, familia, eta bar, erabila aldizela. Baie, kontu handi izauek. Gero, gehigarri teknologikoak, zeberez gehigarri teknologikoek, peti sortzen dauiez emozio positiboek ikasleen artien. Nik DBHL-eko maian esaten dutenien atara mobile, bueno, fiesta maior. Eta txorrada bat da, ze ordenagailua eta koiez. Baina, prohibiziotik ahal izatera hor kanbio bat dau. Eta gaur egun gauza pilo dakuz erabiltzeko realitate virtuala, jolasa, simuladoriek, chatbotak, inglesa ikasteko, eta bar, eta bar. Eta bilolaz mekanika politxek eta importantiek. Lehendabizikue deitzen da parti. Hau da, zehozer amaitzuten danien hori celebra bide, bai, ospatu bide. Eta ospakizunei izan alda, ba, proiektuak izan badizen, edo ez dakit, marrazkiak edo anadalakue, ba, horreri pompa emotie, bai, erakusketa bat eintxe, promozio interneten, gurasori erakutsi, eta bar, eta bar. Eta happy hour, bakigu zer dan. Ba, ja dinamikie apurtzen juten daniko edo sartzen dizeniko alako nagiak eta ez da buielaz eser egin gure, basaten zu, bueno, azte honetan, adibidez, puntuazinue doble izango da. Bai? Entregatutako lanak puntuazinue doble ekingo da buie. Eta funtzionaten daube. Da, azkena, maizutasuna, dino neuroezintzak bilatu bidala maizutasuna klase emoten daniko. Ez gauza ondo itzi bakarrik. Ta, maizutasuna pentsamenduaren mapa, dakune hau, da visual thinking Harvard Unibertsitateak einjakue. Euren esanetan, guk erabiltzen duz eskolan, amalau hauek landute gaietan, gai hoien maizutasuna, ize dana dago zui hor, einaldan gauza guztizek hor dauz komentata. Eta, ja, hortik aurrera txirikilloari buelta gehiago moteko, maizutasuna lortuko lekidauien, ba, ahazmenaren zikloa kontrolatuta, estresaren kontrola, adimen emozionala, metakognizioa, horietanak landu itzen diez asko azken aldiontan, eta ikusten diez zeratan, egunkarizetan, eskola asko eta ikastola asko dauzela hor sartunde, eta faktore fisiologikuek. Zei esparru ikasketa esperientziaren hobekuntza
bermatu eta lortu alizateko. Hemen, enlaze batzuk dokumentazioak, adibide batzuk mudelekuek, eta mila esker.